tardoa eta artearen eta ardoaren arteko lotune zuzenera jo gura dugu direkto. Hor dago bat botata. Egun on beraz eta eskerrik asko etortzagatik. Eskerrik asko edo zorionak. Zorionak. Hemen hasten da hor dago ardoa, gora bizitza. Gora bizitza. Alkoa haitxek ematzen didate lantzea behin zure berri. Lantzea behin zure bero. Amaika gradu zora dio gauero. Zurekin on jugura nuke mutiko eta barrika berean mozkorrik biok. Utsik dut bodega ezer ordea. Zure usaia zoetik dut botila batzen gordea. Aurrean duzuen kopa nahiko berezia da, ez? Honen ditu zaio afno kopa ero, ardoa dastatzeko kopa ero erderaz katabinoz. Eta hemen euskaldunok arazoa izaten dugu kopa honekin, ez? Ikusten duzuen bezala, ahoa itxi egiten da. Eta itxi egiten da eta genetikoki euskaldunok, ba, hendik ikusten ditugu, ez, Peru? Bai. Gora kopak! Igo ingo dugu kopa, eta ikusiko dugu ia txakolina kardia dagoen, ala zikina dagoen. Ja, ahora la matea. Bera, kontu zitxaroan, Batzuk, bueno, batzuk ez dakit mesetara joan dira medo ez, Peru, baina argi da biz, Thank you.